Ba, asuntuan ikuste dut oso ondo jundala, ez? Ba, oso ondo. Zenbat esan dute? 12 tonelada. 12 tonelada. Dola 12. 15. 15, 15 tonelada da uste dut 8.000 euro gehiago diru. Bai, euro. Baina oso ordenatua. Beste batzutan izan da, ba, konpresak eta aurten izan da 6 herri desberdina, oso desberdina, bi herri gehiago. Datorren urtean beste herri gehiago, bi herri gehiago, dia azkenian Debabarrena osua. Da oso politxa, azkenian dana ordenatuta eukitxia, ez? Hartzen. Eta orduan, kuten ara, ja, direkto dize, ba, zukaldea prestatzea, ez lehen bezala, hanen bizaben dana banaktu, amendo ori. Bestia, oin dana doia, oso ondo. Nere objetibua hori izan zen, hemendik Donostira, dana banatuta eraman, da hemendik, ja, kamioia, da ja, bialdu eta punto. Honen, hemen sartzen da, ez dakit zelan izaten da, traspale, pixuaki, da 300 kilo euki behar da, bakoitza. Orduan ja, hemendik, barko batian, doia. Zaporeak ez da bakarrik Lesbosekin, Atenasen me bai, Donostin me bai, baina bakarrik hori legumbrek. Baina han, hartu behar dira, danetikan. Itxeko janaria be bai, behar dezute, 300 kilo dilistak, eta gero, barazkixak, eta oilaskua, eta beste da frutua, da horre gauzak guk ez dugu bihaltzen, eh? Orduan, guk ez dugu kubritzen aste bat, eh? Han ematen dugu taper bat bakarra. Egun batean. Egun batetan. Baina holan banatuta edo. 1200 pertsonantzako, pentsa behin behar dugu, gaizki itxuen degula zeo zer. Ez? Zeo zer, luzerako dago. Baina gu beti egongo behamen, eta ja, hau dakago, ez dakago gehiago.